Bueno, nire aitita zana badineko. Eta zan herriko aguazia. Herriko aguazia zan. Baina herriko aguazia barrotuen zeko zen beste ardura batzu, bai, sepulteo eta notifikazioek zabaltzen herrialde guztietan, ze, klaro, orduan, abaino ameitermin datana zen notifikazio eta dana haitezaben oinezien. Dana haitezaben oinezien. Da, gero ofizio zen arginezan. Argine. Ikusten da, hemen frontoko armain egin deuna eskudu gabe behar eginiko da. Eta 2008 bedazi zen inago edo izan. Zazpi sortzi zen edo egingo zaben eskudu. Oso abili ezan eskudu lanetan. 1907 zen. Bai, pizka bada, horre nizien bada.